Urte askotan lan egin izan dugu eta ametsa izan dugu egun hori iristeko eta azkenian, ez? Abenduaren 23an urtetako zabortegia itxi egin genuen. Zarautzentzat, Urola kostantzat eta Gipuzkoa guztientzat egun ospatzeko egun bat izan zen. Zabortegiaren inguruan baserri batzuk daude, batzuk bertan daude gainean, eta horiek izan dira gehien sufritu dianak, ez? Usaiak, arratoiak eta zarata. Honea hilotzerakoan trafikoa beste bada, ez zeak kamioi handiekin gurutzatzen. Sartzerakoan ja usaia beste bada. Eta ia ikusten dugun, ikusi dezakegun irudia beste bada, ez? Ja zaborra tapatuta dago lur vegetalarekin eta toki batzutan ja sigilatzeko obrak hasi dira. Isuri izan azkeneko zaborraren gainean lurra bota zen, ondoren plastiko bat jarri zen, plastiko bat. Egonkortu egin zen zabor hori, 4-5 urtetan utzi da, 4 urtetan. Eta orain ja jarri da beste kapa bat, plastikoarena, eta orain ja 4 metroko lur vegetalaren kapa bat jarriko da. 20 urtetan mantentze lanak jarraituko diala hemen, ez? 2020an bukatuko dira segilatzeko lanak, eta geroia izango da gasaren konduktuak kontrolatzea eta lixibiatua kontrolatzea, gelditu daiteken lixibiatu gutxi hori kontrolatzea. 2020an lortuko duguna izango da eremu berde bat izatea, bere tximiniekin eta bere tubuekin, baina ikusiko dugun paisajea berdea izango da, belarra.